Apa, baina lehen, ze, postetxea? Bai, uztaiak 12 aitorrenagoatz bisita daukeu Mont de Marsan zen da aurretio bozka eskatzea. Eta epeaia irekita dau? Epea ja hasita dau, ja nahi dezuren esko deitezu. Botoa eskatu, jaso, ez da komplikatua? Ez, lehenengo ja epea irikita dau, etortzen zea, imprimaki bat bete deikezu, betetzezunen, bigarren pauso izango da dokumentazioa eta bozka aukera guztik etxe iristen die. Hoiek ja sobre baten sartzezu eta zuk edo beste batek ja ekarri daike posta ja zure bozka. Eta nola eskatzen da? Erresa da, imprimaki bat bete behar da. Imprimaki eskau daikezu korreo zen edo guain kontan internetez eskau daike, baina nik uste dut erresana korreosea etorri eta bertan eskatzea dela. Hoi bertan bete edo etxen bete eta gero aurkeztu behar duzu bete eta nortasuna girikin batean. Behin ja hoi entregatzezula, ja hoi uztaiak 2 baino lehen hau entrega behar da. Eta gero behan dunea uztaiak 5 baino lehen iritsiko da etxea erroldagirie eta bozka desberdinek. Orduan egin behar duzu zure bozka aukeratu eta erroldagirikin sobre handi baten sartu. Eta hoia gero berriz korreosea entregatza etorri. Eta guain gontan, lehenengo aldiz, postariri esan daikezu zure etxea etortzeko eta postaririre entregau daikezu. Komplikatua ez, baina igual luze xamarra ez? Bai, luze xamarra, baina azkenen ziurtau barra dau, norberak ematen dola bozka eta behin bakarrik ematen dola. Bestela? Eta gaitxori dauna? Posible dauka boto ematenik? Gaixo bai, badauki posibilidadea, baina hortako notario idau abisa barra eta notarioa etxea juten da. Hoi bai, notarioa etxea jutea doakoa izan hori da. Bale, ondo. Eta zuen aitorrek? Posible dauka boto ematenik? Bai, atzerritik bozka emateko aukera dau beti, baina hor beste protokoloa da.